Arratsaldeon ikus-entzuleok eta ongi etorri Ugaren Xistera zirkuituko jardunaldi berri batera. Durangon gaude, Eskurdia frontoi zahar bezain mitikoan, beste arratsalde batez, zestapuntarekin gozatzen jarraitzeko asmoz. Zirkuitua azken txampan sartuta dago gaurkoarekin, 3 jaialdi gelditzen baitira final erdietara iritsi horretik. Gaurkoa, hemengoa, Durangon jokatuko dena, Zumaian jokatuko dena, eta abenduko zubian, Tolosan, izango dena. Azken puntuak jokoan, pilotariak beraiek ere urduritasun puntu batekin hartuta dabiltza, lehen lau zerkatuen artean egon nahi dutelako guztiek. Beste behin gurekin daukagu, Feliz Espilla, arratsaldeon Feliz. Arratsaldeon. Ja, azken txapan gaudela, eta horren erakusgarri handienetako bat, gaur goizean, hemen kinielak jokatu dira, eta nagusien kiniela ikaragarri polita izan da, ikaragarri parekatua, eta denek lehenengo lau postuetan egon nahi dutela, ez da? Bai, lehenengo laurutan ez bakarri. Lehenengo jokoan zauen, lehenengo zein gatu lehiken. Antxon oso seguru bazauen igur, baina Aronek finalea sartu bazan, beste aukera bazaukan, bera gelditzeko lehenengo, eta ez jokatzeko semifinalak. Eta orduan, esan dago, luze ata dago, eta azkenean Antxon junda finala. Izan be, 14 berdinketarekin gelditu dira bigarren eta hirugarren zerkatua, Antxon Alberdi alde batetik aurrelarietan, eta Aron González de Matoko bestean, eta Aronek sakeatea, eta luze. Bai, azkenean regalo bat izen da, Antxon ja seguru da lehenengo gatuko dana zekapenean, eta Aronepe, lehenengo laurutan segurongo dela, baina, hor aukeri ukidau gaur sartu bazan finalea, urrengo beste partido bat, beste kiniela batzu jogatu biban, beste leko baten, eta han iruazio balau, igual bera gatuko zen lehenengo. Orduan, hori txantz hori, ja galdu dau, baina, lehenengo laurutan, bauk txantza galditzeko eta jokatzeko betze semifinalak. Eta Gaztei dagokienez, lehen zailkatua ere aurrelarietan, gaur finalean, beste behin, finalean ikusten dugun Aitzol Gaiete beitea da. Oker espanaiz,
lau jardunaldi edo jokatu ditu, eta lauretan finalean sartu da, eta bakarra irabazi du oraingoz, markinan jokatu zuen lehenengo finalura irabazi du oraingoz, baina lau finaletan egon da, hainbeste puntu lortu ditu, dagoeneko gauzak asko aldatu beharko liratke lehen postuan ez amaitzeko, ez da? Hori da, lehenengo puestua garrantzitsu gatzie, eta aitzoloa nik uste noia lehenengo puestua segurota dugula, eta, hori tranqui, lasai egongo da, ez daukela jokatu biharrik semifinalak finalean jokatzeko, eta jabaki sigur, horta finalen jongo dela. Ez dugu aipatu, zintzu diren, orain momentu enten frontoiaren barruan daudenak, Gorriz, Aitzol Gaiete Beitia, aipatu du hori bakarra aipatu duguna, eta bere atzelari lanetan Aize Iturralde izango dugu, Aize Iturralde berak ere gaur kiniela irabazita, sailkapenean egundoko saltoa eman du, 20 punturekin zegoen orain arte, oker espanaiz, bakarra jokatuta, orduan irabazi zuen Cabanilla zen finalean sartu zen, eta Cabanilla zen irabazi egin zuen gainera finala, gaur bigarren txapelketa edo torneo jokatzen duena, eta finalean dago baita, egundoko saltoa ematen du sailkapenean, aipatu dugun bezala, eta lehen seietan sartzeko aukera hortxe dauka, eta lehen lauak ere oso gertu izango ditu, hor borroka polita izango du, gainera Antxon de Betelurekin, gaur kontrario izango duen atzelariarekin. Hori da, azkenian zauzatu zuen azken txampan gabiz, eta hon garrantzitsu da puntuazio ondo segitzi, tanto pilo bat, eta finalia notia, beste estra bat daukelako, 5 punto eta irabaztaiek eta 3 punto galtzaiek, eta ordu ongo di, tensio hori, euko daue, lehenengo betxeten lauetan sartzen dien, txapelketan semifinal betxe jokatzeko. Gorriz beraz, Aitzol Gaiete Beitia eta Aize Iturralde, urdinez, Johan Solozabal ere egundoko denboraldia egiten ari da aurreko kuadro horietan, 34 punturekin daukagu, eta lehengo postu horietara ere salto egiteko aukerarekin, eta atzean Antxon de Betelu, aipatu behar da, gazte mailako kinielan ere, desenpatea, jokatu behar izan dutela bigarren eta hirugarren sailkatuek, laurek, zazpina egin dutelako, bigarren sailkatu eta hirugarren sailkatuak, eta beraz, hor ere, desenpatea izan dugu, eta hor garaie Johan Solozabal eta Antxon de Betelu irten dira. Aurrera dijoala dagoeneko partida, bat eta 3 urdinak aurretik, eta Antxon de Betelu askotan aipatu izan dugu, egundoko kolpea daukan mutila da, ez da? Mutila oso zendua da, eskobizekin gogor joten dau, eta sartu niko ondo itzen dau, eta orduan, deusten dut, atzelari bat oso potentia dela. Honek kanpora bota dago, baina hori indartxu bota duelako baita, ez? Ez ikusi esker normal kutu daulako, eta beti kontuz eukibida hori esker normal kutzen bada horre bezakin sarri jungo da pelotik kanpora, eta horren kontuz beti eukibida. Horre, Johan Solozabal ere aurrelari bikaina dela esan dugu, ez dakite partiduko gakoetako bat nun egon daiteken, Johanek eta Aitzolek horra aurrean, bieke parekotasuna handia izan dezakete batak bestearekin, Aitzol aipatu dugu, sailkapenean oso goian dagoela, baina Johan ere nahiko goian dago, eta ondo jokatu duenean, egundoko maila eman du. Atzeko kuadratan ez dakit, Aizek jokatu duenean egundoko maila eman du, baina Antxon de Betelu berak ere bai, orduan ez dakit oso parekatu ikusten dut partida. Usten du bai, ez da momentos ikusten da, bizkate fallo neiko itxen abizen zerak Aitzolek eta Aizek, bai. Baina, ondi partidan sartzeko ongo da, eta ikusiko guzta. Baina, momentos urdinek ikusten segurtxu haue, eta lasaiago jokatzen. Lasaiago, dagoeneko hasieratik, 2-3 tantoko abantaia daukatelako, eta beti aipatzen dugu, lehenengo set hau garrantzitsua dela bai. Lehenengo puntua irabazi dezakezulako, baina bigarren zetetik aurrera dozela kontu garrantzitsuenak, ez? Eta orduan ere, jokalariak beraiek ere, pilotariak beraiek ere berotuago daude, eta orduan
ikusten dugu beti tanto politagoak eta tanto luzeagoak eta bar, ezta? Bai, normalien bai horta izaten da, normalien biharren zetien, bat abesti ezeutzen juten di, eta bakiz ezela jokatzen dauen, eta orduan korputza berotu eten da, eta orduan... Bara, ze pilota eraman duen orain nahize, gora. Aitzolek horre dejada polita utzi du, baina Johanek segur zelako abiagarekin egin duen korrika, gaztea izatea zer den, ezta? Hori da. Beste horre turbus sartzen dugu, gaztetan ez reprise bari turbo sartzen dugu hor. Eta, justu amada ere eraman du pilota saia jarri atzeko partean, Aizek nola eraman, baina gero gora bota da, pelota gatu, orma inguruan onda, ezin izen da luzetu errebisakin, eta alegin dude, berdera botatia, bila gora utetza. 2 eta 7 urdinak aurretik, eta nahiko seguru, pilota gutxi galtzen, urdinak, eta berriz gorriak pilota gehiago galtzen beraiek, ez? Bai, hori da, un momentoz, nik usten du, esagotena, ez dago lehenengo pizkat, panteu zeten da, bakotxa zelan nabide jokatzen, eta gauza, aitzole gondioek zoze gaitxi da finalien, oingun bebai, logarna, eta ondioek 15 tanto pilo gatzen da, así que nik usten dut, egun joku erakutsiko daula. Bai, sailkapena ikusten dugunean mentzat, partidu edo final bakarra irabazi duena Markinakoa 8 punturekin bigarren sailkatu moduan sartu ziren, urdinez jokatu zuen orduan, goratzen dut, baina... Danelekin. Hori da, Danelekin jokatu zuen, baina gero Kabaniasen kinielan 14 tanto egin zituen, Lekeition kinielan 15 tanto egin zituen, gaurkoan Durangon 15 tanto egin ditu, puntu pila dira horiek, naiz eta gero finalean egia den, ez Kabaniasen eta ez Lekeition ezin izan zuela irabazi, ez? Garantzitsu de betzet lehenengo da behin, tanto asko itxia, eta finale inotia. Gero, finale irabaztia, dano ikustako, baina, askotan igual kinielan neukidauen suerte o pizkati sinoz izetan dana hori suerte, igual partidun, ez da horreko suerte ja pizkate joko gora beran izetan da, eta normalien, hane unian ondo datorrena, eraman. Eraman, eta haze, bigarrena gainera, bigarrena gainera, eta benetan saia, hori ere, hartu du, ze defentsa erakusten ari zen Johan Solozabal, ikaragarria. Bai, ze pelota sartu da nombe, ze pelota. Lurrera bota, eta... Ez izen da bota, ondo moztu du, Eskorro masko bat sartu da, baina jakero zi bota. Ez, saia zen hori. Lurrera bota behar izan da, pilota hori harrapatzera, eta... Baina hemen ere bigarren errebotea hartu duena, oso behian harrapatu du, eta normalien oain behien hartzen duzueni, pelota juten da, bikain engainatu ditu, bai Aitzol eta bai Aize, oraingoan Johan Solozabalek, txokoan goxo utzi eta Aitzol normalean, hor horrelaria, Zabala defendatzera edo juten da, ezta? Normalien atzelari iertzen motzazu, baina korrik eguleik ezu, baina pizkate luze bota behin dauzta botaude dejada, ze dejada baina botaten duzuen netxe Zabalea jun, igual gero trabestu itxeza eta jurek ezu korrik, ondo bota. Ara! Mutiak. Ara, ze tanto orain ere. Ze sorpresa, honek ipargaldekuk baduke hori, hemen... Hortxe berriz ere, ikusi? Iep! Ze polita utzi duen, Bai, eta ondo bota, justuen, Legunik garnikeme olako bota duen pare bat, baina, bueno, ipargaldekuk eta, egualdekuk eta olako ez da dutzen, igual sedioa joatza da olako, baina ipargaldekuk eta bizkat, esango txu, ez zibizino oro pizkatu guztako olako gauzak etxie. Ikuskizun bezala erabiltzen dute kixak gehiago. Hori. Leia bai, baina beti ere ikuskizunaren barruan agian, ez? Hori. Hala, orain ere, pilota eraman duen Antxon de Betelu, bikaina tantoa, nola Zabalera bota duen. Txalo joteko modukua, Perfecto. Pelota ze sartu dauen, alegin du da aurrelari ze sartzen, Solozabal, hasi izin dau sartu, bestik defentsan sartu,
Eta Zabalekua perfecto bota dago, Esaten genduen urdinak konfiantza puntu bat gehiagorekin daudela, pilota gutxi galdu dutelako alde batetik, eta ikusi dutelako kontrarioek pilota errez galdu dutela hasierako tantoetan, eta konfiantza hartzen duzunean, zer egiteko kapazaren, Ba, hori da, pertsoni konfiantza hartzen daunean, edo kiroletan, sinestute buru, sinestute, bueno, hemen nauna, hemen zandioz nauna, hemen. Daurengo pentsetezu, nina eskasa, da hori da buruk emoten dagoen gueltan, txarton jokatzen zabuzen nien, o disgustora zabizen nien, zenban gueltan emoten buruk, zet txartona bilda, konfiantza hori faltatzen nien, pentsetezu ez mundutik eskazen ana. Eta hori konfiantza etortatzen nien, ez zan ondo jokatzen da konfiantza hori etortatzen nien, pentsetezu, amenana, mundutik onena. Eta kiroletan hori pasten da, bai ekipoko asuntu, bai individual, danak, Hori latinez esaten zuten, ez da, men sana incorpore sano, eta buruz ondo baldin bazaude, normalean gorputzak laguntzen dizula, gauza zaiak egiten, ez da. Orain ere, bikain amaituta urdinek, lehen, Antxon de Beteluri ies egin dio pilota batek hemen atzeko kuadrotan, baina, galdu duten pilota bakanetako bada, eta 5 eta 11 egundoko erakustaldia urdinak, bak biarritzekoak biek ondo ezagutzen dute elkar, eta hori ere batzuetan abantaila badala. Bai, oitzute bada zalkaraz jokatzen zarri, beti zen da hobetozta. Ondo moztu du oraingoan sakea Aitzol Gaiete Beitiak, eta ez dakit berak ere ikusten duen, gehiago sartu beharra daukala, bere atzelariari pixkat gehiago laguntzeko edo? Bueno, nik usten da, bera joku da hori, ez da pixkat atzelatu itxen da, Aitzoloa laguntzen, beti atzelari zei, beran joko klasi da, ez da. Baina, ez da bize fin, hori bino gisa jokatzen dago, baina, Aipatu dugu, hasieran, berez, partida nahiko parekatua espero genduela, eta gainera, zailkapen orokorrari begiratu eskero behintzat, gorriak izan barke lukete favorito, kinielan ere horrela erakutsi dute, 15 tanto egin dute beraiek, eta 7 orain urdinez ari direnak, baina, batzuetan kirola horrelakoa dela, ez da? Kirolean txikiak ere noizean behin handiari irabazten dio, eta gainera, partidan normalen ondo egizartzen espaldin mazara, edo gotze egizartzen baldin mazara, batzuetan. Askotan lehenengo zetaba, ikusten zu ze faio indozun, ze txarto indozun, eta Biparetak, oraingoan asmatu du etxole. Bihar zeterako, zentraute pizkate, hone faio, ustutxoa zin bier, lehenengo iotenago, pizkate beste modu batera jokatzuta. Eta gero irabazta egin, pizkate lasaitxu bitzen da, eta orduan bestiek aprobetxo bitzen da. Oraindik ere partida bat dago, 6 eta 13, oraindik urdinek 2 egin behar dute, Baina, normalean behintzat urdinek oso ondo bideratuta daukate lehenengo zetau, baina beti ere ezin dira lokartu, beste tanto bat. Erratza galdu, hori da. Etxen dozu 3 tanto kasualidades jarraian, eta urduriz panteteza, eta orain 7 eta 13, 6 tanto asko dira, 15 jokatzen direnean, baina 2-3 tanto jarraian gehiago egiten baldin bat dituzte gorriek, urduri bat. Hori da. Antxon de Betelu, hartu du pilota. Eta Aitzol hasi dela pixka gehiago sartzen, partidan? Hone hasiko dizta, pixkate berotu di. Hala, ze pilota orain ere Zaila Aizek. Ondo. Bazidu dien. Eskatutza, baina azken jaikia duzin da. Moztu egin du, baina esertxo ere eginez. Ia oparitu. Orain biparetak, ala ere, ondo Johan Sorozabal, ondo igarri dio. Moztu, bikain.
Ondo, Johan Sorozabal. Bai, bueno, ona itzole gaur bizkata arrisku hartu dago, Ormabiko botati zeraz, bueno, pestote igual berak. Zato amaitu nahi zuen, azkar. Bai, azkar amaitu, bentaja hori izan da, batzuta peloteun enbierzeten da horretan tuok, Claro, bentaja hori hartzen duzut, pentsata ondeza, zamot azkarren aieten azen horra, ez. Jarretxu mide pelote dutzen, eta june tanto por tanto, eta ia eurek bizkat nervioso pateten din, zauke ama ustantu harina itxezun eure paino, baina ezin duzuna da, jodea hartu peloti hartzen duzunen, beti da rematau, ez. Landu inbar dela, Landu, da ondo da guzunean, onuntxe, bota. Enoa, 8 eta 14, oraindik ez da maitu ondo, Johan. Sartu da, pilota ondo, aize, atzera, ia ba. Aizek nik uste ikusi duela horre Antxon de Beteluk, hiru bat pilota galdetituela azken aldian, eta bere bila nahi duela joan, Ez da gitzea duitzen. Bai, normala da, euripe konturetu bida, nahitxe pilota galdu, ezilik lehen egin dagoen moduen rematau danak. Bizkate, zau zan duzune landu bida, eta horre pelote hon da bizenien, bizkate berau nervioso patetan da, atzela diz eta pelota gixak galtzen dauen. Ondo, pilota hartuta orain Antxon. Gora, bai, bikain egin du. Ondo. Hor, ez dakit Aizek ez ote dion eskatu. Bai, eskatutza. Baina bera atzera jo da. Hor ditxinen zomizu metro bat aurrera txua. Altura itxiz dau galdu, galdu dau, orman kontra jodaulako zestu, Hor ezin duzu atzi joten. Hor bizkate metro bat inguru aurrera txua omizu, zestu betzet eukeri ukitzeko, zare postura bat utateko. Bai, azkenean pilotak beti kolpea egiten duelako eta atzeko paretan emanezkero normalean irten ingon dalako pilota, ez da? Hori da. Beno, 15 eta 8 urdinak garaie lehenengo set honetan, eta egia da oso bideratuta joan dela partida hasieratik urdinen alde, gorriek, ez dakit, hotzeki edo gorriak sartu direlako partidan, eta pixkat utxe erregalo asko egin dituztelako hasierako tantoetan, eta horrek normalean mintzat urdinei abantaia gehiegi emanezkero, Bai, gero aparte urdine eurepe ondo jokatu dago, ez da kendu bihar eurena, bestiena hori, baina akatzak indaguna gorrixe, baina urdinek ondo jokatu dago, indago bi irutz, baina hori normala sartzen da, eta nik usten du, merezitxe, ez da azken bentaja hori, normala izan da, gorrixe galdu da tanto pilu, eta eurek indagoenekin joku ondo jokatu dagoen, hori etxik erratziro hasi dago. Aipatuko nuke baita Feliz, Johan Solozabalek erakutsi duen defentsa, batez ere bi hiru tantotan oso garbi gelitu da, baina partida edo set guztian zehar erakutsi duen defentsa ikaragarria izan dela, eta gorriek tantoa egiteko aukera ere kosta, ez? Kosta, karo, hori da. Eta ez, hori, betxu, bi rebote, rebesakin hartu dauna, dejadia, rebotata dauna korrike, bai. Beno bigarren zeta hasi da, eta tantoa gorri horre esker paretera ondo itxatxita, eraman du pilota horre Aitzolek. Horre pelota sartzen dozunin, erratza moten dago, baina askotan galdu itxen diz, esker normal ikutzen bada urrauna sartzeko momentu guzu. Hortxe, justo puntuan, Puntuan horretan, normala pelota hori galtzi. Antxon. Eta atzera, Johanen aurka ez dute nahi, aurrean, Bueno, momentos hortip ez da remateako sasoia, Aitzole ondo indago, oso azpitxikatzea hartzen badezu, egin du biza, zau dominetan pintxi atzera bota eta domineu. Eta gero, aurrin hartzen badezu hortxe rematau. Pasa, bai, luze, joan zaio, sake hori, Johani. Azkeneko saketan Aitzol mostera joan da, sakea mostera joan da, eta nik uste hori ikusita, pixkate luzexiago bota nahi izan duela horrengoan Johanek, eta... Ikusten badezu kontrario, sake asko sartzen dela, pixkate arrisku gitxua atatezu, fuertetxua atatezu, atzera luzia,
Eta horre luzea eta demozu, arrisku dugu pasa itxeko. 2-1 Gorriak. Eskatu egin dio, zelako salto handia eman duen pilotak hor, gara ondo, Johannes, Antxon de Beteluzen. Eta huts oraingoan Aitzolek, barkamen eskatzen dio Aizeri, ez dakite Aizek hartzeko pilota zeukan edo zer. Utzein dagoelako, hori pelota diziman sartu. Hala, ze salto eman duen hortxe, Pronto erdi-erdian eta indartxu bota gero. Bai, erretz botatzen da batzera, posturak ipakarri ditzen daute, Mutila oso zendu da hori. Uste dut aurreko baten ere komentatu nizula, Mutila honek, zezapuntaz gain, sisterako zirkuituan eta ibiltzeaz gain, eskubaloian ere jokatzen du. Eta igarri da, horre eskubaloian ere besoak egiten dituztela, eta hori, bueno, ez da hain inkompatiblea, ez? Ez da punta eta eskubaloia adibidez, ez? Ez dira, zeu esaten duzune, bezuek hortze zua inkapeo bai, da, bueno, ez dira postura bardine, baina azkenien muskulatura eta hori txeko, bai. Bueno, oraingoz behintzat, gainera, oker espan naiz, lehen partida ikusi geniona jokatzen, Donibanen izan zen. Bai. Eta bere aitarekin eta hitz egiten egon ginen partida eta gero, eta aipatu zigun, ez? Aurten arte, normalean aurrean jokatzen ibili den pilotaria izan dela, aurten erabaki duela atzera pausoa ematea, aurrean agian azkarregi dijoalako pilota eta atzean hobeto moldatuko zelakoan, eta denboraldi ikaragarri honek egiten ari da. Bai, oso ondo, nik aurri eman nago horatzen, behin ikusitxa ikusten du baietz, oin baino gaztia zean, baina nik uste dut... Hora, ze pilota eraman duen hori ere. Nik uste dut atzetik hobeto da biela. Zer mutin indertzu da, eskubiziak indarrakin joaten dau, batez bezkumiaz, eta mina handu izitzen dau, ikusi duzu hori pelota ez da izan erratza. Horrengoa, hor atzean eraman duena, normalean utz egiten duzu, Bai, ez ka hain urran onda atzeko hormatik, normalean pelota hori kanpora urten biban. Hori eramatea ere habilidadea behar da. Bai. 2 eta 4 berriz ere urdinak bere alde balantza jartzen, oraingoan ere, eta indartsua dela bai, baina bi kontrarien artera ere ondo botatzen duela pilota. Bai, oin neko txarto sartu da pelota hori, ez da izan erratza, eta indaguna da, esker horma botatzera jonda, ondo perfecto urtotza, fontu izan esker horma jausten, eta pelota txarra epinin kontra dizuek. 2 eta 5, eta lehen oso urdin egon baldin bada zeta, bigarren zeta hau ere, urdintzen hasia dagoeneko. Eta nik aipatuko nuke, bai, lehen esan dugu, Johan Solozabalek egundoko defentsa erakutsi duela, baina bigarren zeto honetan, jaun eta jabe, Antxon de Betelu dela. Bai, bera da bil, zatzu, pelota bio onago gatxak, hori ez da erratza. Pelota erratza galdutxio bio hiru hortxe, baina ostontzien mina handu izaitzen da bil, bat ez be eskumiaz. Da, errebesaz be, pizkat zartzen, indarra moten motza, erratza egiten atzera. Hor ez dakit gehiagi konfiatu dute den? Ez, momento txarien eskerroma ikutu eskumia zunda, errebesaz humazan nire erratza egiko bartzatzeko, baina horre pelotok betiko eskerroma joten da momentuan. Ondo orain Aitzol, defentsa bikain moztu du, bikain eta txaloak Aitzol gaiete behitearentzat. Ondo asmatu du. Ba, ez da besti ondo. Johanek ez du normabikoa horren ondo bota, baina gero Aitzolek egin duen defentsa ona. Defentsa eta erasoa. Erasoa, bai, hori da. Bueno, nik ez pelota berdina ez da bizi jokatzen, baina... Bai, horre Aizek ere esan dio, Aitzoli pelota aldatu edo zerbait ez da. Ni usten dut, horraz peloti horraz, Antxon de Beteluk eskumiaz hartzen dago nien, minan bizitzen dago. Hori jaingo dago, Bueno, aipatu dugu, Feliz, frontoi mitikoa dela hau, zaharra, 73 urte, 1955ean eraikia delako, makina bat partidu eta festival bizitakoak hemen, Bai, urte askotan
joateko ni aurrekuk bai, eta no bai, hemen fronto oso ondo konpontzen nintzen, fronto laburtsua da, berrotan bai metro duk ez, eta pixka peloti bizi xamarra osago nien, mina hori zitzen. Hemen askotan esan izeten, igual fronto aldi baten modun, igual dominio bizut, gero hori, hemen bai, dominio bai, bina beti veloziarekin, emon gogor jo, eta betian eskerro ma, eta normali hemen arazu zan atzera iegeti. Hemen arazu bazan pelota asko sartu bizen dule, eta peloti normalien nahiko gain juten da, ze laburtsua izan eran, baina fronto oso naturala eta gustora jogatzen da. Esan behar dizun, hemen tradizioa, 73 urteko frontoia baldin badago, tradizioa sekulakoa izan dela Durangon beti, ez zestapuntan bakarrik, eskupilotan eta bar ere, pilotarekiko tradizioa handia izan dela, Eskurdi frontoia, nik ezakit mundu osoa, baina ia mundu osoan, bai pilota munduan debilen jentearentzat oso ezaguna da, baina datuak bilatzen hasita, lehenengo frontoia Durangon, noiz eraiki zuten, aurkitu ahal izan dut, eta hementxe dago. 1785ean egin zuten lehenengo frontoia Durangon. Beraz, horrek argi eta garbi esaten du ze tradizio daukan Durango pilotarekin, ez? Bai, beti uki dauz da pelotari asko urten daue, zestazkuk mordozka eta pelotari honak urten daue. Kriston pelotari pilu hemen Durangon, da, gaina herri neko handixe da. Bai, ia 30.000 biztan ditu, eta bai. Eta orduan, nik usten dut, mitik usin dela, hau Durango, pelota, zestapuntan, batez be. Zestapuntan izan da, así que, jarraitzen da. Ia jarraitzerik badaukan ere bai, eta horretan lanean, Sistera proiektuak ere laguntzen duela, ez? Azkenean, Sistera proiektuak hori nahi du, ez? Euskal Herriko liga izatea, edo zestapunta zirkuitoa izatea, eta, irakurtzen genion, okerrezpan naiz, Osegorreko, hango taldeko arduradunari, esan ez, zestapuntak izan dezaken handikapa izan daitekeela, horren beste frontoi luze ez daudela. Orain, frontoi luze horiek ondo aprobetsatzen baldin badira, eta jendea pres baldin badago horretan lan egiteko, eta Sistera hortan dabil, Sisterak beti izango duela etorkizuna, ez da? Hori da, iparalde frontopillo badaz, luziak, hemen ez tipikoa lehena, ez da, Espainia mailan, ni beti entzut ez da, baina zuk, nire nintzen imaginetan zenbat fronto, hori ez da, jarraitzen bada fronto horrek, zoze, baina Jesu Kriston frontopillo zauen, berrota malo metroko. Fronto luziak, zestapuntan etxeko. Bai, okerrezpan naiz eta gure lankideek web horrian aste egonetan, oraingo egunetan erreportari bat egin dute, Palentzian ere, bi frontoi luze dituztela, bata publikoa eta bestea pribatua dena, baina, zoritxarrez, tradizio izan zena, gainbeheran erori zen, eta orain dela urte batzuk berriz ahal egin ziren, berriz ere gainbeheran etorri zen, eta, agian hirugarren ahalegin bat egiteko, agente falta edo somatzen dutela, ez? Baina, hala ere, Palentzia baten, 54 metroko bi frontoi edukitzea, zerbait izan nahi du? Bai, nik Espainiako txapelketi joatu nahan, da ibazitxe. Palentzian, bai, ondala profesional, ondala urte pilo bat. Eskondu barri gontzen, igual, Amaolagoan eskondu gina, 16-17 olakon bat, igual gehitxua, igual 2000 izango zen, igual 2000 igurtzen gozan, baina bakite jogatuen duen, txapelketi, Espainiako txapelketi jogatuen duen. Bai, oker espanaiz, Barcelona 82ko
bueno, ba, hor egon zen olako bultzada bat, Palentzia inguruan ere bai, eta hor Espainiako txapelketak eta bertan jokatu ziren, eta bar, eta beranduxiago ere bai. Eta lehenabe askotan, bueno, gure ondala urte pilo bat, Zaragozan jute ziren hemendik, voluntario jute ziren zena soldautzi derrigor eskustuan, jute ziren voluntario, eta beti han frontoia zauen, Zaragoza jokatzen ben, pelotari pilo, horregaitzi jute ziren, arek urtik ez galtzeko, ezta? Ze igual beste leku batean frontoia zauen lekure suertetan batzu jutie, galtzen par bat urte, eta ja igual saso txarrena, horza gaztetasun puntu horrekin ez, eta orduan Zaragoza jutezin, voluntario jutezin, da jokatzeko antxeta, gero handi torte zinen, aktibidei seguruzunez, Ameriketa juteko aukerik gutxiz, no? Gero Madrilen ere badago frontoia, eta neskak izan ditugu orain dela gutxi Madrilen, Valdebronen ere Bartzelonan badago beste bat, bueno, badago, Koruñan ere, okerrespan naiz badago, eta... Behin juginen ikusta, argazkixi antxe fronto horretan, juginen baten ezazkuntze gano ginen lanien, eta... Onda frontoian garletuen hori duzamen, GPS-iten dago horretzen zela, juginen perpistu GPS-iaz. Juginean, da, sartu ginen fronto barru, eskozkun lan kantxa, bueno, zan honako polideportibo estilora holago bat, eta arrazki dazkanpun, eta zesta puntako arrazki jota sorpresa, claro, urtietan ez da jokatuan. Bai. Baina, bueno, zesta punta haundia izan dela, egia da, Ganber... Da Barcelonan, Valdebron, no? Da besti, Ramla Sendabuena, principal palazio beste izan. Bai, hori da, principal da, bai, kontua da, principal pixkat utzita bezala ote dagoen, eta horregatik Valdebron... Baina ez da hain txarto, gu ginen oindala, federazioen oginean, patxiez, ginen ikustea, eta afrontoia pixkat lagunduko balebe hori, zabaldu lehitea, frontoia ez da asko bihar, ze bakite diru puro bat gaztauen asientuk eta pintxen, eta... Jesus, bitxora. Hala, bikaina, nola utzi duen, dejada, dagoeneko bigarrena, horrela, estilo horretan egiten duena, Bai, bitxo nundi gaina, oso urruinetik, perfecto, txapan gainean justuan, Bai. Eta gu hemen berrikitan ari ginela, eta gorriek buelta eman diotela partidari, eta 10 eta 7, Bai. Bueno, hori da, ezta. Dik petxeten eban, gorriek lehenengo setien, pizkate galduter, zezango zut. Ibilide, eta oain pizkate bertizetotena. Ja, biharren setia izetena, hiliro bizi. Partida hasieran esan dugu, eta agian entzun egin digute gorriak. Bueno, bigarren setetik aurrera etortzen dira matematika kontuak, ez? Eta aurrenekoa garrantzitsua bai, baina ez da horren garrantzitsua. Eta igual, agien esan dute, bueno, bigarrenean hasiko gala jokatzen. Bai, hori da, oso parejatu zin biziek, dozin egiru hasileiken. Baina, oain ikusten da, lehenengo zeta urrinek hobeto ebilidea, eta honek gorrizi da bizela. Eta oain ikusi egin behar, betik gora, gorriak nola datozen, eta urdinek fizikoki, ez mentalki bakarrik, fizikoki ere eutxi ahal izango dioten, ez? Bai, hori da. 11 eta 7 gorriak aurretik. Eta... partidan agintzeko nahiarekin. Aize, Iturralde. Ikutu du, bai, eta epaiak ere ikusi egin du. Bai, eskatu itza. Eraz, 12 eta 7, eta urdin zirudiena gorri bilakatzen hasia dagoela dagoeneko. Aitzol, badijoa berriz ere, beste sake bat egitera. Aitzol gaiete behitea. Ez dakit, mendexakoa den, edo izpasterrekoa. Osta bitxo, kostau bat, ze bota duden. Kostau bat, perfecto bota dago, Eta Antxon de Betelu erakusten ari da abilezia ikaragarri. Ikusten dago, usten dago, aitxo gaieta behitea, barrura doiala. Eta leku perfektuan jarri du, pilota. Eta orain pilota aldatzera. Bai, betza nik esango neman gorriziek komeniako la pelota motelagoa, ze bizizaz Antxon de Betelu tanto pilo bat indauzkumiaz,
Baina, aldrebez, gorrezi egin dago tanto gehiago bizizaz, eta honek atata duzen, pelota barrezi haue. Ikusten ari gara horre epailea pilotarekin, ez dakite agian apurtu egingo tezen edo. Ez zuen ematen mintzat, baina. Epaile motza, eukitxeko, gero eskatzen badau bestia, emateko, baina, bueno. Bai, hor begira eta begira da bilako, horretik esaten dut, Inoiz, puntotxu betik bileik apurtuta, baina, bueno. Hori, bera, epaiek ikusi bidau. Eta motz. Horre, Aitzolek berak ikusi du garbi, altxa du, besoa, eta epaiak berak ere esan du, bai, motz. Kontuzuk bidea, pelota barrizi da nien hori... Bai, hortxe ikusiko dugu errepikaldea, oso garbi gainera. Oso garbi, bai. Pelota barrizi atatzen da nien kontuzuk bidea. Ata bider zu luze. Luze ata bider zu, motela hoxen eran, beti frontizen, beti... Bai, hotza dago pilota ez, eta orduan beti geldoago jokatzen duela ez, pilotak berak. Eman dio, Antxon de Beteluk, eta... Bueno, esan behar nuen, urdinek tantu garrantzitsua egin dutela horrekoan, Antxon de Beteluren bipar eta bikaino horrekin. 12 eta 8 jarri direlako, eta oraindik ere aukere jeutsi ahal izango zietelako, baina sakean egindako utxo horren ondorioz, ia erabakita utzi dute, ez eta... Bai, amai dute 8, bueno, ez badau errazio eta mertzete errazio gorren batek bitzen urdine, nik uste dute ja hau gorrizik doziko daula. Johan Sorozabal errebotean, altuegi utzi du, Aitzol gaite behitiak, eman dio egurra hor Johanek, baina ondo haize defentsan, eta jarri atzean, bikaina, haizek egin duena. Ikusten da honezta, jokuan sartu eta dauzela gorri segon, oso ondo. Eta bestiek, urdine bizkatu urdurit, erdi galdute. Lehenengo zeta erratzea joazi daue, baina biharna ikusten duzu, kosta eta dabizela, tanto eitzen urdinek eta gorri segon kanbio, asko bela zaila jokatzen daz. Tanto politak bai, baina gorriak seguruago. Urdinek tanto politak bai, baina seguruago eta sartuago, esango nuke partidan, gorriak. Zabalera joan da pilota hori, Zabaletik bipar eta oso, ez dakit, behartuta egin duen errebote hori. Dir uste du barru rebotatea junda, baina zintzen dago barru rebota. Orduan, biek 15 eta 8 irabazi, eta kitarakoan, ia zer gertatzen denez, bostanto hauetara. Baina bidea, bak izu tantua kosta itzen dela, bostera niko bizkor jutena eta orduan tanto guztize asko balixo dago eta... Hemen hasieratik bete-betean sartuta behar dozula egon, bestela bi tanto jarraian egiten baldin badizkizu kontrarioak, dagoeneko balantza oso alde jartzen zaio, kontrarioari. Eta, gutxika, itxura hartzen hasi dela, hemen beko alde hau, eta, esango nuke, 75 bat pertsona, edo torri direla, ikustera partida, Bueno, normala, hasta gaur gaina be gentia domu santuna, da itxien normalmente familia karreki joteza bazkaltzen, da, bueno, batzuk agertu dira, eta, bueno, igual, gehitzua, hamdi berandu txua, bondio jentia gehiatorriko da, ni usten dut. Eta etortzen ez denak jarraitu gaitzala, transmisioa zuzenean, eta, frontoia beteta ikustea beti da polita, eta giro oso berezia jartzen du, baina izue, frontoira ezin baldin badezu etorri, badakizue hemen guk zuzenean, eskaintzen dizuegula partida streaming bitartez, xistera.eus, atarian sartuta, kitarako hasita, Aitzolek atzera, Johan Sorozabal zer egiten duen, ondo, jarri du Johanek, baina haize, atento egon da hor, eta atzera, bialdu du, orain Zabalera, ondo, Aitzolen defentsa, ondo, iritsi da, de Betelu. Fresko egiten duela, frontoian ere bai,
Bai, atare bat ireki dugu ze. Aize korronte bat nabaritu dugu. Eben, gure leku honetan. Tantu gogorra jogatzen da, oso garantzitsua, lehenengo tantu bat ez be. Garantzitzaten da. Beti irabazten azteak gitarakoa, lehenengo eta azkena. Ara, justu horre, bi pareten arteko horre koskatxo horretan eman du pilotak eta gero horrek boteak eta... Emote ban, kanpoa zoila, sototza moduan, baina azkenean justu, botea barruan, baina noski, bote horrek sekulako saltoa egiten du gero. Jauzi ikaragarri egiten du. Gero aparte, kontrario onda, zain, joten madau, egurra joten madau, jaikirik ez da duitzen, da horre, igual, norberan atorrileke. Orduan pizkat onda, zain, barruan joko dagoen, ez eta azkenean barruan joko dagoen. Gero erreakzioa egiteko ez, erreakzionatzeko ere ezin. Bueno, bi eta utz, orain Johanek egin du utxa eta gorriak badoaz aurrera. Beti izaten moduan, biharrez eta iruazten dagoenak aukera audizio guzin dagoen, iruarna iruazteko. Bai, Interjaiko finalean ez genuen hori ikusi, baina normalean behintzat, horre ez ditugu estadistikak eta bete hori da, ez? Baina, ikusten badezu estadistika danetan jokatu dana, 10-etik 7 edo 8, bai. Beti biharrez eta iruazten dagoena, iruarna zidazten. Bai, normalean ere, nik uste hori normala dela kirolariaren ganberaren ere bai, zuk ikusten duzunean, goian zaudela eta de repente berutza aztezera, lehen aipatu duguna buruarena, ez da? Beruntza zatozela eta bestea berriz buruntza datorrela, azkenean horrek ere auspotu egiten zaitu eta auspotzarekin batera, normalean tantoak erresago biltzen dituzu, ez da? 3 eta utz, orain utxa Aitzolek, 3 eta bat, barkamena Aizeri orain ere, pilota, ez dakit, erresa, zesta puntan nik ez dakit, erresik ez badagoen pilotaren bat. Baina, zaien abitzatetzen. Bai, gero askotan igual, segun zena botatzen duzu, pelota hori efektu hartzen dau, eta zestua ikutzen da momentuan efektu hori, ostak kanpora guten da. Horrelako zerbait uste dute, gertatu zaiola orain ere, eta oraingoan, bigarrena jarraian. Bai, eskuan gaina, bisiek. Bai. Eta horrelako momentuetan, ze pasatzen da pilotariaren bururutik? Hori da. Urduri peloti sartzeko igur. Horregatik, orain sakeari sartu, bai ez? Ez du beldurrek eduki eta sartu da, eta ondo sartu gainera, eta tanto egin. Bai, justo esker horman ipini dugu. Da, moain tanto batera, zer gatzaz da. Justo, Lau eta bi eta azkeneko tantoaren bila gorriak Aitzola egite betea eta Aize Iturralde, txaloak frontoian bikotearen zat. Orain ere, Aize asko sartzen ari da orain, atzean, Bai, oso seguru ari da. Eta errebesak jondo manejatzen dugu, Osta ez da gora joan pilota hori. Ara, ze salto hemen, bai, horre jauzi arraro xamarra egin dio pilotak, ez? Bai, pentsatu laburra gatuko zala eta korrik hasi da aurrera, eta, eskuen ekuidaran da guztie, baina... Hortxe ikusiko dugu, hor, efekto arraroen bat eman dio, eta, bai, horre deskolokatu egin du pixkat, ez da? Da, eskumiak gehiago jogatuko antxon de Betzelu, hor pixkat eskorroman ipini eskumiakin, mina handiz egingo leuke, Pilota horna, sartu du orain de Beteluk. Pilota saia jarri baita hala ere, lehen aipatu bendun moduan. Akatzen bat, bai, beti hori normala delako, baina egundoko defentsa erakusten ari da orain. Aize Iturralde asko sartzen, saskian. Ara, zer... Esan, hitz egitea besterik ez, eta beste huts bat, eta launa, eta... Bai, bi jarraian ez hau, ondo seguru eta ondo da bilela, eta bi jarraian. Eta bi jarraian huts egin, eta hori gainera ama-amakoa zuen, Bai, eskuan eukri dau.
luze. Ara, Johanek. Nola galdu duen partida. Ze pena, berak ere buruari eseskoarekin, azerre bere buruarekin. Pena izan da, horrelako parekotasun hori, horrela bukatu behar izatea, ezta? Bai, hori da, ezta. Bueno, horrelako tanto baten, tanto poli baten amaitxu biharri, azkenian, zake luzea eta bukatu da. Eta, bueno, ja, esango dago, lau finala egon, bi galdu dago, baina beste biru hasi. Así que uneko 50, ondo. Beno Felix, a ber, esaten duen, gustora egongo da Aitzol hori, zuk esaten zenduenagatik, uneko 50 bintzat finalak irabazi ditu, ezta? Hori da, lehenengo aiegeti finala, oso posgarri. Lauti biru hasti, posgarria egon dioik. Beno, ia horaitxe bilduko ditugu partiduko protagonista nagusiak gure estan elkarrizketan estan honetan ia osten ez diren Aitzol gaiete beitia bertan daukagu, baita Aize Iturralde ere badatoz gutxika gureana. Hementxe ditugu, bi protagonista nagusiak, zorionak bikote. Partida raro xamarra izan da, oso hotz sartu zarete partidan, baina gero bigarren setean partidu erditik aurrera, esango nuke bete-betean ikusi duzuela altzen dutela eta partidari nola eman dio zuen buelta? Ez gira biziki untsa sartu, lehen mailan ez dugu falta initz egiten dugu, baina gero falta gutxiago egin dugu eta untsa izan da bikai. Aitzol, esaten genuen partida oso parekatua jundela, ez tantoetan lehenengo setetan, baizik eta 8 eta 15 amaitu duzu lehenengo seta, 15 eta 8 irabazi duzu bigarrena, eta kitarako horretan, 4 eta 2 zeundeten eta bazirudien dena eginda zegoela eta 2 huts eta hor ez dakit zer pentsatu duzuen Johan sakeera joan denean? 2 huts eta sake, claro, launa eta nik horria pentsaute dukidot, hil edo bizioz, sakera sartu eta irtetzen dela, bintzete amaitzera jun. Eta suerte izan duzue Johanek utzi egin duelako? Esaten duen, puntuak batzea, beti da garrantzitsua, 15 puntu batu dituzu gaur kinielan, beste 5 tanto orain, saikapenean salto handia eman duzuzuk, saikapenean, zer iruditzen? Biziki kontan naiz, hirugarren naiz uste dut, biziki kontent eta beste kinea bat daukat. Final erdietan, ia hortxe zaude. Dagoeneko final erdietan egoteko ia txartela badaukazu. Beste ekinean, untsa izan behar naiz, eta gero ikusiko dugu. Aitzol, zu 4 torneo jokatu dituzu, 4etan finalean sartu zara, eta horietatik erdia bintzat irabazi. Lehenengo urti jokatzen dutena hau kine zirkuitu hau, eta gainera danetan, jokatu datezen danetan finalean egon da, ondo, eta 2 irabazi, hobeto alzan nein, baina, ezin da gehiagorik eskatu. Finalean egotea agian, ez? Bai, nik uste dut, nahiko eskura daukatela lehenengo postua, ez dakiz matematikoki zailkatuta banago edo ez, baina hor egon binaiz, eta final erdiak edo finala jokatzeko ni prest. Oso ondo, zorionak bikote eta segi dutxara, bestela goztu egingo zarete hemen, pixkate, hemen atea zabali dago eta hotz egiten duelako. Eskerrik asko bikote. Bale, zeuri. Entzu dituzue protagonisten hotxak eta orain atxeden pixkat hartuko dugu Felix, maila nagusikoek berotze ariketak egiten dituzten bitartean.
Laizte izango maila nagusiko finala ere. Final berezi izango da Elkor Barrutia Mairak elkar aurkariko betia. Bi amairak elkar aurkazan bezala maila nagusiko final honetan. Hortxe da, zaude, kantxara txarra berta. Eta hortxe dituzue. Arratsaldeon ikusi entzuleok berriz ere, eskurdi, jaialai frontoian gaude, hortxe ikusten dituzue, maila nagusikoen aurkezpenak, eta gorriz, egongo direnak, Iñaki Urriolabeitia, eta Aitor Elkoro Barrutia, eta Urdinez, Antxon Alberdi, eta Mikel Elkoro Barrutia. Familia artekoen dema atzeko kuadrotan. Bai. Horre gainabe Markinen serio jogatzen da, bata besti, anaitartien pikoten. Pike izugarria goten da. Bai. Eta, bueno, lautik iru Markinarrak. Bai, eta... Iñaki Urriolabeitia eta bestean Anaibizia Elkoro Barrutia, biziek eta gero Antxon, bueno, etxe barriku da, baina berretxoko eskolako. Eta kiniela ere ikaragarria izan dela, lehen pixkate aipatu dugu, baina 15 tantora jokatzen dira kinielak, 15 tantorekin orain gorriz dauden Urriolabeitia eta Elkoro amaitu dute, baina Urdinez daudenak 14rekin amaitu dute. Desenpatia jokatu behar izan dute, Aron eta Oker Espanaiz orain esango dut, Zuhaitz Salaberriren aurka, baina
laugarren amaitu duenak 11 tanturekin amaitu du, 5garrenak 10rekin eta 6garrenak 10rekin. Ikaragarria izan da gaur goizeko kiniela. Bai, bueno, aparte, nivela ondiku usta, aurreakune berritxunetoko gauzan nivela ondiku, eta markinen bai. O markinen parkatu Durangon bai. Eta gero aparte, ja, azkenengo bultzada hori da. Eta dana nahi daue, aldanik eta tanto geixen egin hor finalien egoteko. Eta, bueno, ikusten da, beste ritmoa. Eta hala ere, dagoen lehia kontutan hartuta, hala ere, hemen, atzeko kuadro honetan egoten dira kiniela kanpoan daudenak, eta nola animatzen ziren bata besteari tantoa egiten zutenean, edo tanto polit bat egiten ari zirenean, edo nola animatzen ari ziren. Hori da polita. Beraien arteko giroa ere bikaina. Bai, hori da. Bueno, hori da. Ezta azkenean giro naukitxia eta jente desberdinen esata, baina klub desberdineko pelotaria, hori alkarra zehotia eta animatzea, eta ezaguzan duzune, tanto politxek eta txalotut, hori bida. Honen arira, pilotarien artean dagoen giro politorren arira, irakurtzen egon gara asteon, elkarrizketak, Goixerriri eta Andonegiri egindakoak, behin Interjai irabazi eta gero, pixkat patxadazioago, oraindik ere, nola zuten gogoan, Interjaiko finala nola irabazi zuten, eta beraiek aipatzen zuten gauza bada, Interjaik eman dien gauza onenetako bat dela, ez txapelketa bera ere oso garrantzitsua delako, baizik eta kanpora joan ahal izatea, eta pelotari desberdinekin, asteburu bat, batera bizi ahal izatea, eta hor sortzen den beraien arteko giro politori, ez? Bai, nik uste dute gaina aparte, kantxa barruan, ez duzu erregalau bihar zer, zuke emizu alegine, eta albozu ni beti zat, zuke, ez duzte horrein, launik ondizien hau dabe. Nik albot, bapesien laga kontrarizua, bapesien itxikot. Nik alegin duguna aldoten eta bentaja geixen da nik enoi lasaitza partidu joatzen du ni. Oin, kanpora urten, eta alkarrekin afaltza, neuzu tragu gartzea, nahi duzuna. Handi kanpora, ja, lagun egira. Han barruen, lagun egira, baina respetu bat eukibida, barruan, eta bagotxak aldauen nahi egin, eta ez behitxu, egun txarra dugu eta laim, nik beti zat. Zuge, bapesin nik alduot bai, nik bai, hor barruan bai. Eta gero kanpoan nahi dozuna. Kanpoan nahi muzu trago, eta nahi muzu juerga, nahi muzu afaltza, nahi dozuna. Baina hor barruan... Hor lehia dago, hor barruan lehia dago, ezta? Hori da. Gero egia da kanpoan, azkenean, bai, geroz eta pilotari gehiago daudela, eta hori ospatzekoa da beti, baina beti ere familia bat izaten jarraitzen duela zesta puntak, ez? Hori da, ezta. Eta, Ameriketan laintxe ezta, Ameriketan hainbeste pelotari euskaldun egote gara, eta azkenean fronto barruan zuk zaure lan hain bierdezu, eta orduan, danei kontrarioak. Danak, oin, kero kanpuan, danoko abitzi hau jai bat, eroso zer, elkarrekin. Baita elkarrekin bizi ere batzuk, seguruenik, ez? Bai, hori da, sarri. Ni atainekin bizi nintzen frontoian, atzelarik oso, usagotzen, kontrario, ezta? Kontrario zan zera, kriston pelotari izan, da nire kontrario zan, baina gu bizimun normala etxen duen. Elkarrekin bizi ginen, da hori etxik ezan tanpazten ze, bakotxeak alegin duen midagoan kantxan, respetu guztiziaz, eta gero kanpuan... Azken finean kantxa barruan profesionala zara, eta alik eta profesionalen jokatzen saiatu behar zara, hori horrela da, eta kantxatik kanpora profesionala zara, baina pertsona moduan ere bai, hori da, ez, azkenean. Hori da. Beno, 2-1, gorriak aurretik, eta Durangoko frontoian ere abituaiamentoa edo anoa puntua egoten dela, eta ekarri digute orain ere, mate gogoratzen ari negukin. 3-1, egia da, bai, 3-1, orentxe esan digute kaskoetatik, aipatu digute, eta bai, nik markagailua ikusi dut, eta 2-1 zegoen orain nik ere markagailuan, 3-1, urdinak ez gorriak horretik. Eta
Iñaki egurrean, Bai. Iñaki ondo jokatzen da, pizkat buru jutako kantxa barruan bauka, jokatut hori reprisat, hori velozia eta gauza asko itzen da ondo, baina gero inoz erreda itzen da, eta orduan berak galtzen dago, berak iroazio galdu itzen dago. Lekeitio ikusi genuen finalean, orduan ez zuen irabazterik lortu, Goixerri zeukan kontrario, eta... Ondo jokatu ban. Partido oso polita jokatu zuen, baina... Oso ona, gorra eta partido oso ona jokatu ben. Baina horretan jokatu bideu beti, nire... Eta orduan, horretan jokatzen dago nien, aukera hundizi dugu dago partidak irazteko. Hor pasten dana, orduan eukiban Goixerri eta oingun deuko Antxon, ezta? Bai. Antxonek, beti zagoz, baina horretan... Bai, honen espaldima da, honenetakoa da, eta egia da ala ere, Antxonek, lehenengo postua ziurtatu daukala, finalean izango dela, eta gaur ere, lasai xamar jokatzeko aukera badaukala, ala ere, lehen aipatzen genuena, profesionaltasun puntu hori erakutsi egin behar dela frontoian bertan ere, eta gainera, modu horretara, bere atzelariari, Mikel Ekoro Barrutiari lagundu albaldin badio, puntu batzuk batzen, beti hobeto, ez? Da batez kontrario respeto, eta zaure atzelari zai, o aurrelari zen, depende ze nun jokatzen zuen, respeto bat hori, zuge Antxone zeu usan duzune? Antxone, lehenengona, hau ez da nire arduri honen zea, baina zuga respetua bitxu zore laguneri atzin den, zeharreke puntuk batu bitxu, zuga egin bizu alegindu misa iroazten, ez da? Horain ikusi duguna, gutxitan ikusi gaude, Feliz. Atzeko pilota zabal-zabalera joan da atzeko kuadroan, atzeko, ez dakit, 14. kuadroan edo eman duen botea, eta hor loneta bate dago kontrakantxan, eta hortxe eman du pilotak, eta ara, tanto, horrek ere balio du. Sortezkoa da, baina horrek ere balio du. Baina horre, ezea Mikele pentsau dago, kanpora zoidela, ze pentsau dagoen. Eta Iñaki oso ondo ikusten ari gara, inspirauta dago, zuk esaten zen duena, eta aurreko kuadrotan, antxo baino gutxiago ez duela izan nahi. Ez, Iñaki peligrosua da. Eta jokatuko gau serio, tantuk luzetu, eta aukera onak aprobetxau, eta horango ingo lau, partida asko irasiko, lo pasako askotan, bizkate, juten da, remate eta bizkorrei, eta egun baten urten gotzu, baina luzera hori bai zuzen, para hori, hambre pa mañana. 5. torneoa du gaurkoa, 40 puntu batu ditu, irabazizkero 45ekin, saltotxo bat emango luke sailkapenean, eta gero ikusi egin behar. Agian finalerdietarako ez, baina agian lehen 6etan amaitzeko bai, eta horrek, datorren urtean Interjain jokatzeko aukera matzik. Hori da, nik ikusten dut hori ikusten da uzela, Eurepe oso serio jokatzen da bizela, ze bai Mikel da bai Aitorrek, aurrakume Aitorre finalean unzan berritxun, eta orduan ere, maia ikaragarri amantzuen, pelota asko sartu atzera, eta nik usten dut, bi azkenengo ekitaldi bi finaletan jokatzie, Bai, gero noainen izan ginen, berritxu eta gero, eta noainen ere okerespa naiz. Egon zen, Aitor, ez parketu. Aitorrek ez zuen parte hartu noainen, hori da. Baina, Aitorrek ere gutxika, hau du, 3. torneoa jokatzen duena, eta 3 torneoetan aurrean egon da. Lehenengoa Markinan 3. amaitu zuen, gero berritxun finalera jauzan, bera izan da gainera 15 tantokin kinila irabazi zuena, gaur goizean ere kinila berak irabazi du, eta gutxika, tanto kopuru polita. Puntu kopuru polita. Hementxe ikusten dugu sailkapena, eta Aitor 9. zegoen jardunaldi honen aurretik,
bi bakarrik jokatuta, 26 puntu zituen, noski, dagoeneko beste 15 baditu, 41 batekin, goian jarriko da, goian jarriko da. Bai, gaina zemaren nahi jogatu dau. Hau, gaurkoa, 3. luke, eta 41 puntukin, 3. jarriko litzateke zekapenean, beste 41 orain dauzka, gutxienez, 44ekin jarriko litzake, eta, benuat mandangaran pasako luke. Beraz, salto haundia emango du zekapenean, bai, eta oraindik beste partidua jokatzeko. Horrek esango luke, esan nahi du, ez dut emango dionik lehen postura salto egiteko moduan. Hor Mikel Manzizidor jaun da jabe delako, baina, hala ere, final erdietan bere postua ziurtatzeko, bai. Bai, hori da, eta gero Interjai bezartzeko bai, eta orduan, garrantzitsu lehenengo lauetan sartuko balitz, jogatulik semifinalak, eta, ez dakik lehenengo ospeda hiegetan, motzete hor aurrien notia. Hori da, eta lehen aipatu duguna, lehen Iñakirekin aipatu duguna, gutxienez Interjai jokatzeko aukera izango baluke, berarentzat ere aurrera pauso bat izango litzateke, eta erakutsiko luke, denboraldi oso txukuna egin duela. Bai. Eta, azkenien, zepetizatu, hor roten dana, merezitxe, ez da? Eta... Joder, zer rebote. Orain ere, gorriak, bikain... Markagailuko aldea ez da horren handia, 8 eta 5. Ez da horren aldia, baina egia da, gorriak oso seguru ikusten ari garela. Bai, ondo, Antxoneit Mikele iroazteko, ondo jogatu bidau, Zer hona ja maia duke. Ondo, Mikel... Antxonek bi paleta, bikaina, nola amaitu duen Antxon Alberdik tantoa. Hortxe, ikusi du, frontoi erdian nago, ni bakarrik eta nahi dudan egin dezaket, ezta? Bai, gaina, Aitorrez tutzak endu, horrezker horma, eta bitza pizkat eskumiaz, da, antxar dire bota dau. Eta gero horre aprobitxo egin dago Antxonek, Antxonek baki zerritzen dauen, horre aprobitxo egin dago horma biku botaten, da ondo bota dau, da tanto. Ado, Antxon sakera. Sartu da gorrien atzelaria. Eta Iñakik huts oraingoan. Eta berdinketa, 8 berdinketa. 8 eta 5 lehen ere tanto bajan dut, 8 eta 6 zen. Eta bi tanto urdin jarraian. 8. Antxon. El koro, bai, esaten dut hemen, eman el koro, baina el koro biak dira el koro. Eman dio. Aitorrek. Eta bikain, oso ondo moztuta Iñaki goraingoan. 9 eta 8 eta partidu polita. Polita oso parekatua dijo alako. Bai. Tantu ikaragarri ikusgarriak ez gabiltza ikusten, baina tantu polita bai. Serio jogatzen. Antxonek ezatza rebotia barru rebotatzeko, eta betza da egule aurrelari zege barru sartuko zala, eta ormabiko bota da, bina txartu. Bederatzi eta 8 gorriak aurretik beraz. Ondo moztu, bikaina. Defentsa ona zen, baina ies egin dio azken momentuan. Bai, nik uste dute sartzera baino handik jugada botata jundala, piloti sartu baino, nik uste dute Antxonek hortik jundala kostau azkin ormabiku botata barrureo, baina hori etxik utzein dau, Felix, atzera edun dau. Niri horrek
ez dakit, ikaragarri harritzen nago, ez? Nolako habilidadea behar dan eduki, horrelako abiadan detorren pilota bat, sartze gutxaia, asko egitea iruditzen zait, eta sartu baino lehenago, ja pentsatzen ibiltzea zer egingo dudan. Hore, segurleko abilezia behar duzu? Bai, gero aparte, segundoko desizio edide horrezta, eta igual momentu horretan nahi zu aprobetxau, ze igual aukera, ez duzuiko olako aukera beste bat tanto itxeko, eta orduan, areke antxone, justu, elkarren veloziadia sartzea junda, baina ikusi dau, urri, barru samar zagoela, eta esan dau, sartzen mot, aprobetxako, botako ormabiko bat, ero ia zen movimento izan daun sartzen duen momentuan, zabalea etxen badu, barrua etxen badu, bai, kostado barrura, ormabiko bota. Da, momentuan aprobetxetako, baina, desizio hori burure tortatzu, segundu bez, 10 segundu zen da. Bop, haize, burure tortatzu, ostras. Esan nahi dudan da, buru askarra izan behar duzula horretarako. Hombre. Bertsolariak bezala. Hori bai ez da hartza. Bertsolariak bezala, nik beti denik izan du, nik bertso salea baina asko, eta, noizean behin egiten dituz ez. Hala, ez dakit kristala apurtu ez ote duen. Ez dakit. Ez. Ia, gure lankideek esaten diguten, kristala ondo sano dagoen edo ez. Guk hemendik ezin dugu ikusi, guztiz. Bai, zare apurtzen da, Ez da, kristala gorra dira esaten dagoen, baina... Bai. Esaten ari nintzen, Feliz. Ez da. Bertso salea, bai. Eta noizean, idatzizkoren bat edo, bai. Baina horre taula gainera igo, eta zerbait esaten, hitz bat esaten dizute, eta hitz horrekin, eta 3 bertso jarraian egitea, hori ez dakite munduan artea, asko dagoela, baina bertsolaritza artea dela, eta gero, aparte, esaten dana, pasagizuna ezo mizu, jentia dana zauri behire, zu bertsua botaten da, buru martxan ukibizu, zer esan, eta etorrixe, jarraitxu emizu. Eta lotu nahi nuen, pelotariak ere plazagizuna izan behar duelako askotan. Bai, hombre, izan bedala. Hemen gaur agian 100 bat pertsona edo egongo dira beraiei begira, baina bakarra baldima dago ere, zuk horretarako jokatzen duzu askotan, ez da? Bai. Askotan ez, normalen horretarako jokatzen duzu, eta frontoi askotan plaza dela. Bai, aparte batzuk igule betzatzen daue, entrenamentuan da, emoten daue, jokatzen dauela, doble. Eta gero azten dira partiduak, eta ez di plazagizuna, jentia dauen aurrian nervioso, ez di euren joku ez bataten, eta falta. Eta orduan, ezin bida plazagizuna. Jankin partido datorren nire, hasieran nervioso tien, neu beti duten etzen, hasieran epizkat, urduri, epizkate, lehenengo tanto gotzako, ezeutu arte, pelota... Kantariek beraiek ere esaten dute, taulara igorora aurretik, beti urduritasun puntu bat eduki beharra dagoela, bestela, ez zarela pertsona. Ez? Eta ez bertsolari bakarrik, kantariek, eta taulara igotzen diren denak, eta nik uste, esango nuke gainera, publikoarentzat lan egiten duen orok, behar duela urduritasun puntu bat eduki barruan, badakielako jendearen aurrean. Zaudela, ez? 12 eta 11 gu hemen barriketan, eta 12 eta 11 eta partidua badijoa aurrera, eta ederra dijoala gainera. Bai, tanto gogorra jogatzen da, son, honia gero eta urra da 15 tantura, eta hone, tanto bat galtzia, Bai, orain, askotan izan dugu, Feliz, 10etik aurrera, tantoak doble pisu daukala, eta nik esango nuke, horrelako parekotasuna dagoenean, agian triple ere, bai? Bai. Hain urran, hone etxema daue, gorrixek etxema daue, Bai, ez dio buruan eman urriri. Bai, ne. Zer, goizu amarren sartu dau, rebotea. Hemen behien hartzen duzunen, baina hain goizen hartzen duzunen, ez da ertza. Horre rebotea, hor oso goian hartu du, bai.
urran pasabago, Bai. Eta hor buruan eman baldin bazioen, bueno, indar askorik etzeukan, eta kaskoa dauka, baina hor sorbaldan edo eman ezkero... Alan da guzti behor, pelota horrek, nahitxe oso suabe jo, kriston mina izan. Bai, hori, pelota hauek ez dira goxoak, harriak dira. Bueno, Amabina, markagailuan eta... Nik gogoan daukat, horre gure herrian, arrasaten, izan genduen raketista... Ondo. Raketista familia bat, emakume raketista familia bat, eta beraiek, berriz ere raketa jokoa berreskuratu nahian badabil horre Oarso aldean elkarte bat, eta egon ginen beraiekin hitz egiten eta beraiek izaten zuten guk pilotak, gaur egunean jokatzen diren pilotan antzerakoak ziren, pixka txikiagoak, baina guk ez genduen ez kaskorik, ez ezer erabiltzen, eta gainera bere garaian prohibituta geneukan, gainera joan behar genuen, emakumeak ziren, eta falda motxarekin joan behar zuten, eta hiria ondo apainduta, eta zera, ikuskizunaren parte hori zelako, ez, eta beraiek aipatzen ziguten, guk ezagutu dugu begia galdu duen pertsonaren bat, pilotakagatik edo besoa ezin erabilik gelditu dena pilota bategatik. Gaur egun hori ez genuke horrela ikusiko eta protekzioak erabiltzea zeinen garrantzitsua den, ezta? Bai, da batez be kaskua, ezta? Ezin dutzu asko geixa ipini, ze ostotzin mobilidade asko kenduko leuke, eta ja litzak izango olako espetakularra, ez da, zuen pitzen musu zama eta gauza, eta txula, hor txula. Salbatu du, Antxonek, eta gara, atzetik etorri behar, eta kanpora. Bai, peloti, esko bat egin juna, da peloti mobidu iako, eta hori etxik eskerrumi ikutu dut. Gainera, indartxu eman nahi izan dio, ez da? Bai, kriston errebesa duka honek, da oso gor, joten dau. Eta hor bat kontrola bideo faltako pizkat, baina horratzen da aurrien joten madu txapan gainien, minan gizilik, ze horrek kriston velozide motutza errebesakin. 14 eta 13 urdinak aurretik, Antxon eta Aitor ez Mikel Elkoro Barrutia. Elkoro. Ai. Eta tantoa, orain, bikain jakindu nun jarri pilota Antxon albertik. Gaina behorre neko zabal urtetza rebote hori 6 kuadron rebotea da, bitxura bera, bitxur 6 kuadron ingurun. Eta horre gaina aurre beste aurrelari zabaldu editutza, eta hor gueko handu topatu, eta gero enketa esateko eta motatza Elkoro, jakite bai, alkundan Elkoro zartzeko asmuaz, baina enketa botatza eta horre pelotok ezilik izatu. Esango nuke Felix, Iñaki... Urriola bitea. Bai, Urriolak, berak ere petxatuko duela. Lekeition ibil nintzen finalean, sekulako final serioa jokatu, eta izan nuen aurkariarengatik ezin finala irabazi eta hor atzean gelditu nintzen. Gaur, partidu oso serioa egiten ari naiz, eta gainera jokatu behar dudan moduan jokatzen ari naiz, eta hala ere, lehenengo zeta galtzaile. Bai, bueno, egia da, mailak eta maila daudela, pilotarien artean, baina hala ere... Ez da hori, askotan ez da galtzie, zuzaren maila ematen mozute ardurotzu galtzie, baina zuk ezaren maila ematen mozu, eta galtu mozu, posiko legezu, minaren maila ematut, eta galdu, baina ez da galdu 15 da, 6 o 15 da, galdu eta 15 da, 13. Eta aurretik hundi, 13 eta 12. Bai, horregatik. Hori ere horrela da, baina are eta gehiago esaten duzu, 13 eta 12 egon naiz, irabazteko puntuan egon naiz, partidu oso serioa egiten egon naiz, eta hala ere, akats bat, eta Antxonek bi tanto egiten dizkizu, eta... Horrela izaten da. Pena da, pelotaria entzat, berarentzat ere bai, esan nahi dut, azkenean,
bueno, pizgarri bada, zure onena eman eta ikustea onenen pare jokatu dezakezula, baina azkenean batzutan, eta nik saskibaloia jokatu izan dut, baina saskibaloia esaten nuen, nik nire onena eman dut, eta hala ere ezin dut irabazi. Eta, bueno, bai, ikasten jarraitzen dut, eta gainera ikusten dut, onenen pare egon aldu dala, baina kontxo, noizean behin irabaztea horrek ematen dizu auspoa, Bai, bueno, normala da, ezta. Bai jarraitzeko, bai norberan postasuna itxik, laltzimine iruaztia, nahitxe kontrariok olagunako nahi duzu moduan grupuen zubino hobik izen, baina nire neure maia ematen mot, baina beti buruzetan, nire neure maia ematen mot, besti epe, euren maia momiko dago, Hori horrela da, bai. Bai, nik nire maia eman ezkero, eta beraiek espaldin badute ematen, normalean irabazi ingo duzu. Hori etxik, beti garrantzitsu zitan norberak emotia norbera maia. Bestiak, ez dakizu, egun ona, egun txarra, Real Madrid ez da joatzen dago, leganez zengo txarro, baina ale juten ni euren maia mota. Lopete giri galdetzea, ez da? Hori dinotzut. Azkenian, badakizu Real Madrid irabaziko, normalien amarretik ez beratzi, igulo, sortzi. Baina puntxo hori, zuz euren maia ematen mazu eta bestiek ezpadan moten, irabaziko zule. Eta berriz ere, horrek ekartzen gaitu, lehen aipatu dugunera, profesionaltasunera eta alik eta profesionalek jokatu behar duzula kantxa barruan. Bai, hori da. Zuge beti mizu alegine. Gero egun onak izan ditzakezu, egun txarrak izan ditzakezu, hori naturaren parte da, ez dakit nola esan, baina... Ba, eta gero aparte batzuk mantenirutzen dugu nivel bat gora eta bera, baina hori erraixia hori, beti gitxigura bera, altiba jaundi barik, ezta? Ezin dugu markagailu, ezin dugu konpondu. Bai, markagailuarekin arazotxen bat egon badago, eta horre lehen izenarekin eta eduki dute nolabaiteko arazo bat, eta bueno, guk apuntatuko dugula, ezta? Feliz? Bai, apuntatuko dugu. Bada espadan, bat eta huts, gorriak, aurretik. Modu horretara gure lankidei ere lagunduko diegu, pantaietaran ikuslei eskaintzen diegun markagailu horretan bebai, noizean behin gu jungo gara, aipatzen, nola dijoan markagailua. Hemengo eskurdiko markagailu hau, solatu egin delako pixkat, eta lehen izan dute, izenak eta markagailu elektronikoa dugu, eta lehen izan dute izenak eta jartzeko arazo txiki bat, eta orain hortxe ari dira, atzera buelta eginez, eta badi joaz, gutxika, markagailua ondo jartzera, dagoeneko. Konpondu dute, bana. Bale. Ez dakit, entzun egin gaituen eta pila berriak jarri dizkioten markagailuari edo zer, baina, oso ondo, Iñakik. Bai, ondo. Oso ondo utzi du hortxokoan, 2 eta 1 gorriak. Aurretik. Beno, Hor, bazirudien Antxon iritsiko otezen. Bai, eske jaikizien da motza, mote ban, ikunda pizkata lasait, petzetan erretza egiten dela, eta jaikizien da oso motza, baina esker horma, onda. Beno, 2 eta 1, eta partidu oso parekatu, orain ere, pilotak, Felixek esaten duen moduan, jaikia edo saltoa. Jaikia. Oso motza egin du, eta Mikel Barrutia ez da iritsi. Horre Mikel bera bizkat berandu ibili da, pelota hori airetako zen. Antxonek ondo moztu, iritsiko da, bai. Iritsi, ondo, txaloak. Urriri. Bai, urri korrik bizkorritzen dago. Orain ikutu egin du. Pena. Eta hor ikusi du urri berak ere, pilota saia jartzen zitzaiola Mikel Elkoro Barrutiere, eta bada espada atzerako korrikaldia egin du. Mikelek ezin baldin bazuen hartu,
berak errebotea egiteko, baina hor ikutu egin du, hortxe ikusten dugu, hor ikusiko dugu nola atzera joan den, ikusi, atzera joan da bada espadan, baina hor, bueno, jakutitza. Saskian sartzeran saiatu denean, ezta? Ikutu egin dio. Pentsa, bertan zelako korrikaldi dinauen, da barriro torri atzera, Sasoia. Hori nik ezitut egin, Feliz. Bueno. Bara, kanpora, pasaio! Tanto eginda zeukan Tanto eginda zeukan eta bipar eta hori kanpora joan zaio. Iñaki Urriolari eta hortxe. Zaleek esaten diote, ara Iñaki ahaztu hori eta segi jokatzen. Bikai jokatzen ari zara eta, ezta? Bai, hor aukera hona auki da, baina, bueno, hori errematetako izan dago pasagoa txarto remota du, kanpora bota du, baina, bueno, ondo sartu da. Eta, bueno, hor laguk ez dago, otxu honen pelote eure. Ara, pilota sartu duen oraingoan Mikel Elkorok. Ara, orain beste hutsa. Bai, indarra... Barrura esaten zion horre. Bai, indarra mota junda. Aitor Elkorok eta indartxu egitera saiatu da eta huts egin du. Lau eta hiru Urdinak aurretik. Eta Antxon Sakera. Bueno, Markinako jentearentzat eta Berritxukoentzat eta Durango jokatzea, ia etxean jokatzea bezalakoa da, Bai, gaina, lehenko asteburun amengo jaizetan ondo, regotia du. Lehenko asteburun jokatu ben, bertoko txapelketa jokatu ben, Antxonek eta nire joba, Aimarrek jokatu ben hemen. Aurrien jokatzen ben beti, da, atzera pasau da. Lasaiagoa, gero Mexiko bolatik eta apurtu ez, baina hor zulo bate jakon, eta, bera pentsatu, beti ukideu gogua pizkate atzen jokatzeko. Eta lehunik jokatu ben, txapelketa hemen, eta final jokatu ben, nengo larun batien, da iruazi ben. Iparraldien kontra usten dut, Lalo Baske jokatu bela. Ara, bai, hori espaldin bazuen airean hartzen, txula zijoan, ez? Bai, txula zuen. Bueno, lautatu jarraian egin daue, Urdinek. Bai, baina apurtu dute, gorriek apurtu dute hori, eta ia gorriek behar dute bai horrelako beste takada bat, ez? Lau bostantuko jarraian egitea, pixkat bigarren set hau pixkat bideratzeko, ez da? Bai, eta gero aparte irugarren setera juteko, baina, Epa. Ara... Ez da izin, da? Ez dakit ez duen ikutu ere, pixkat. Alas, ora! Jole, ze pelota sartzen duen, gero, azken momentuen irten zaio, baina nola lusatu duen besoa hor Iñaki Urriolak, Bai, bueno, ez da izin, erratza, pasatzen da nahi, hain luze... Hortxe ikusiko dugu errepikaldia, hortxe eraman du errebotea nola ala, Antxonek Ormaikoa, baina erdira joan zaio eta besoa asko lusatu behar izan du hor Iñaki Urriola daiteak. Kanpora uten dau, kanpora uta dau, eta hona epa. Kanpora, bai, kanpora joan zaio Mikel Elkorori eta, orain goz, barkamen eskatzen dio Antxoni, horre saiatu delako, tanto polita egiten saiatu delako, ez? Bai, batez bai gorriziek ebisiek ondie barrun pinitxe eta ondo urte balau tantu izango zan, eta txalu jartzeko, baina, Antxonez jokatzen da nien, segun ze parejan kontra, ez dauzu arrezgau barik, arrezgau biarrik, Antxone berak aurrien hartzen dauna, berak... Frontoi asko kurritzen du, ez, Antxone berak? Bueno, da aurrien baki zein bideun tantu gitxeko, eta bakarrik emisune da, pelota sartu eta atzera gota. Bai, seguru jokatu, ez? Seguru jokatu, hori. Ara, hor...
Horre, atzeko paretean jo duenean, behean gelditu da pilota hori. Ba, ez da bat urten, Ez, bat ere ez, eta berez, errebote, bueno, erreboteak beti da zaiak, baina errebote errex bat beharko lukeena izan, errebote gabe gelditu da. Bai, horre mote man urten biola, sortzi zazpi kuadrora eta bertan gatu da. Ba, koskan bajoko manigun, latzeko errebotean, nubaitzen. Zazpi eta bost urdinak irabazten. Eta saia sartu du orain Mikel Ekoro Barrutiak. Iñaki animoak armaitatik eta tantoa Iñakirena. Bai. Edo gutxa Mikelena, ez dakit. Ez, hori pelota hori ez da errantza. Hor, bote pronto bezartzeko txarto. Bitxarte handizion da, antxoan bizkata aurrerei. Mikele atzerei, da hor hueko hori bitxarte handixe eta hor erdi-erdire botado pelota hori, eta bueno, hor alegin du da sartzen Mikele, baina zintzen da. Meritua Iñakiri emango diogo orduan, ez? Bai, ni gusten de baietz. Beno, 6 eta 7. Eta lehen lau tanto urdin jarraian ikusi baldin baditugu, orain banakako tantoa dira, eta berriz ere banakako tantoa, oraingoan urdin. Hor da bizi, tikitaka da bizi, azkenengo tantuetan, batak itzen dugu, gero bestiak, gero batak, gero bestiak, gero bestiak. Eta hori urdinen aldekoa da. Bai. Bi tantoko abantaia daukatelako momentu honetan urdinek. Eta beraz, gorriek behartu behar dute beren burua eta beren gorputza eta alegin du behintzat, bi edo hiru tantu jarraian egiten. Ez da erresa, kontrarioak maila altukoak direlako. Hala, orain ere, ze pilota eraman duen Mikelek. Baina saiatzen ari dira gorriak eta hori ezin zaiukatu. Orain utxe egin du. Hor, jauzi arraro xamar bat egin behar izan du pilota hartzeko alegin horretan. Salto, hor pelotok eskun eukida honak, betxukuzu, ez du salto. Ez zeukan zertan egin beharrik, ez da, eta hor egin du, eta horrek zaildu egin du. Gaina salto itxen duzunen, bizkak deskonpensau zango zute, bizkak kaldu itxezu, hori jumbizu normal. Salto emizu emidanin. Eta txarra, bai, luze mandu epaileak. Bai, neko justo izen da, baina luze. Bai, nik dudan gelditu naiz, ni pentsatzen duen, hasiera baten pentsatu du luze, gero iruditu zait ez zijoala horren luze, eta azkenean epaileak erabaki du, bera bertan dago, eta bera baino hobeto, inopez. Beno, 7 eta 9 eta gorriak, orain errebotean. Iñaki, Antxonekia zer egiten duen, atzera. Eta ies egin dio, Saskitik ies egin dio. Aitor, Elkor hori pilota horrek. 7 eta 10 eta... Bai, banaka, baina noizean behin. Urdinek, 2 edo 3 egiten dituzten eskarraian. Ez dakit, posik dagoen Antxon. Begiratu digu, esagon nuen. Hobeto esan da, Felixi begiratu dio hor. Normala, posada bolako begiratu. Bestela buruma korritorreko litzak ez da. Hori da. Errebote bikaina. Erabat horre. Ondo, Aitor. Antxonek eta zai jarri, Aitorrek pilota zaila eraman, eta hau, ara, eta eraman. Ondo, bikain moztu du hor. Antxonek egin dio hor, kinua. Salto bezala eginez esan ez nora fango naiz, baina bikain Iñakik. Velozia handixe motza eta txapagainan osta moztu, Baina, bueno, moztu da goitxi pixkate, pelota hori jaikizia handixen dago, Hore, atzelarixe pixkate atento mazan, atzelarixe sartzeko moduan. 8 eta 10, Antxon sartu da, atzera.
Atzera eta saia jarri, ondo. Aitor. Ahora ze pilota, eraman duen orain ere, Antxonek. Hemen, zaleak ari ziren Iñakiren pilotari esanez, mucho, ari ziren esaten, eta... Ez da jaikirik egin. Ea, orain asmatzen duen Iñakik, ondo egindakoa zen, baina defentsa ere, tanto hori. Bikain Antxonena eta tantoa Antxonek lortu duena. Dominatzen ibili dira gorriak, defentsa bikain erakutsi dute urdinek, eta azken momentuan... Ez da zer rebotazo bota dauen Iñakik, Kristo rebotazo eta zer pelota sartu dauen Antxonek hor. Eta gero txartu ipini. Horregatik esaten nuen, nire uste apalea mintzat, gorriak izan direla dominatzaile tanto honetan, esango nuke nik behin eta berriz Iñaki ondo ibili dela, baita Aitor atzean eta dominatzen, baina defentsa lana ere ze garrantzitsua den kirol honetan, ezta? Bai, dana. Askotan nik ikusi dute pelotari onak, oso onak, rematau oso gitxitxe bona, mia kriston defensa. Horren zuba guztu defensa oso ona, ze basatzen da? Kontrario beti guten da, gehitxu ajustetan, da... Eta azkenean utxa egiten du. Utxa egiten da. Bueno, 12 eta 8, eta dagoeneko urdin, hor Antxon hasi da dominatzen. Bai, Antxonek azkenean normalien beran maila moten dago, eta horrek beti, ekizu garrantzitsu zen garantia dela. Bai. Garrantzitsu da hori partido danetan beti horretan dela. Denboraldia honetan askotan ikusi dugu Antxon, sortea izan dugu, askotan ikusteko, bai Interjain, bai Ugarenin. Eta esango nuke, eta ez dakin erekin ados zauden, baina esango nuke bere mailatik behera partidu bat jokatu baldin badu, Interjaiko finala izan zela. Bai, Interjaiko finala, oso... Eta ez berak ez zuelako bere maila eman ahal, baizik eta nik ikusi nuenean finala bintzat, iruditu zitzaidan, esaten genduen defentsagatik. Mutrikuarrek erakutsi duten defentsa ikaragarri izan zelako. Hane pelota batzu sartuen, bai Egoixerrik eta bai Aitor Andonei, eta gatu zen bizkat hueko barik. Nola Octavio tanto itxeko honei. Jakin gabe nola bukatu tantoa, ez da? Bai, eta gainabe, bueno, eta gero biharren setian remate gitxia iban, justua, eta iruazi ben, biharren setao ondo jogatute, bila gero irugarren nian, bestik hobeto jogatu ben, da suerte pizka peuki ben, da ondo, Mikel. Hala, ze rebotera banduen Mikelek. Eta, bueno, pena, berak zaban, ez da, pena bera itxi, bueno, bai, peni hartu baina peni hartu ban, beran lagunek oso ondo jogatu belako. Joni Barluzeak, kriston, tanto pillu iban, bera pillu tanto bizi, bai. Eskumikin, errebezegin ardin, ez da izan, eta pena, ari haitxik hartu bara, ez da, zaban, bueno. Normala, zeuk ez pasau zaure guztora jokatu, eta galdu bozu, pena moten dago, azkenean, zaure atzelari xego, depende zu aurrelari xego, txartokatu bozu atzelari zen da, ezta? Orduan, berak ezaba, pena, beran lagune itxik hartu gala, berak ezabara erakutsi, ezabara jokatu, beran maila normalen jokatzen dagoena, eta atzelari zen kambio, kriston partidu jokatu gala, eta, pena hori itxik. Bueno, beste takada polit bat urdinek eta dagoeneko 14. tantoraino iritsi direla, ara, ze sake egin duen, sake oso arraroa egin du Antxonek, Ormabikoa saketik egin du. Eta nik uste, ez ustean harrapatu duela horre Iñaki Urriola beitia bera ere, eta... Leko labur, ona izen da sakia, baina leko labur urten da, eta orduan bera junta sartzea. Eta hortxe, gainera etorri zaila pilota. Beno, kontu, 13 eta 15, eta 8 eta 15 urdinak irabazle, eta beraz, lehen esan dugu, Antxonek dagoeneko
sailkapeneko lehen postua aseguratuta zuela, finala irabazita, zer esanik ez. Eta, bueno, finalean ikusiko dugula, orain, erabaki beharko da, hurrengo bi torneotan, bai Zumaian eta bai Tolosan jokatuko den torneo horietan, erabakiko dira, finale erdietara zein zailkatuko diren, ezta? Bai, hori da, azkenengo txampangaz, beste ekitaldi gatzasko, eta ikusiko dugu zelan bukatzen da, non tanto danak garrantzitsua, bai, hasiera izaten da nime bai, mion azkenian, ikusiko dugu zein gatzen lehenengo laurutan metzet. Lehenengoa, bai, Antxon badakigu, eta aurrien gaztietan aitzol gaieta bitia badakigu, eta honne faltadi atzalarizien. Beno, prez dauzkagu gure bi gaurko irabazleak elkarrizkiten set honetan, plato txiki honetan. Zorionak bikote. Eskerrik asko. Beno, Iñakiri, bueno, tanto onak ikusi dizkiogu, ikusi dugu oso serio jokatzen, baina lehen Felixekin aipatzen nuen. Lekeition jokatu zuen eta Goixerriren kontra jokatu behar izan zuen, sekulako partidua jokatu zuen eta orduan galtzaile. Gaur ere oso partidu serio jokatu du, baina Antxon aurrean eta gaur ere galtzaile. Pena da berarentzat, baina bere maila ematen duela ere ikusi dugu eta zuek ere, zuen maila ematen duzuenean, ikusten dela, ez? Partidu politak ikusteko aukera dukugula, ez da? Bai, ez, hemen azkenine bagoitzak beran burua itxik behitzen dugu eta beti nahi irabazti, ez? Erixe Iñakik, zer iso gatzen da denin, baukela jokatzeko kapaziadi eta tanto asko itxeko almena, ez? Erixea, bi finaletan heldu da eta, aurkariko gorratuko bagoz, da, beti bezilik eta hurrengune aleindu da izelatza finala heltzen. Eta nahiari irabaztea, zer gaur zerbezak bere kontura edo nola? Bai, ez da, gizien, hombre. Azkenin bisontzako gaur, ez da, nik ustot gaur ez da galtzaileik ez, bisok azkenien Anaisabi zirkuito barten, eta bisok finale galtzeko aukeri aukigu gaur, eta kotxien goxien jokatu eta gero, bueltan ibiligaz, ez da, gaur, gaur hau ingotzut, obestin gotzut, azkenien, betisik esautzen ga, orduan badakigu bakotxak beran faiu eta beran birtutik nundoko esan, eta gaur neuk urteot irabazle, baina zautzen moduen gaur bisok irabazle. Irabazle eta goizean batutako puntuekin eta arratzaldean batutako puntuekin, sailkapenean koskatxo bat gora egiteko aukera, ere? Bai, egiz izan, zirkuitu hasi zanien lesionautu egon nintzen, ukondotik egona 4 hilabete geldik, epikondilitis bat sufri dute, eta ostabe ontsa septiemberen hasinaz martxan, eta gitxik martxi hartzen, eta holako garaipen bate, moralerako oso ondo torten da, eta egiz izan, ia hurrengo zirkuituetan parte hartu eta puntotxo batzupe lortuaz gorutzen aldoten. Antxon, zuk lehenengo postua segurtatu daukazu. Gaur, Aronek irabazi baldin bat zizun kiniela horretan, agian oraindik horre ongo zineten, baina dagoeneko finalean bazaudu dela. Bai, ez, pestot holan dela, goizine horraz helburua ez torrena, ez. Aronek nik baina gota 3 puntu gitxeuk izan, berak bi jokatzeko nik bat, orduan horrek 3 puntuok horrek salbetako asmoa zetorrenaz. Egizan kinela oso gogorra joatu, oso lehiatu izen da, bikote asko gondi aukerekin, momentu baten bera gonda finalien ni ez, beste baten ni bera ez, azkenin desenpati jokatu behar zegu, desenpatin berake pasata dau, eta guz hartu da finala, eta ni pestot horrekin lehenengo postu seguru daula, eta finalin ongo gari. Segi, ez dakit dutxatzera edo zerbait jartzera bintzate gainetik, oztu aurretik eta zorionak bikote, eta eskerrik asko. Felix, entzun duzu, anaien arteko dema horretan, gaur zerbezak gorriek pagatu behar dituztela, ezta? Hori ikusiko dugu, ezta? Ze apostu indauen bidian, baina bai, gaur anai gaztiak pagabiko daue anai zarrai zerbeza batzuk. Eta Anai Sarrantzako, berak esate zuen, lesionatuta pasadu denpora desiente, eta final bat irabaztea,
denpora luzean jokatu gabe egon eta gero, eta gainera anaiari irabaztea, victoria doble esaten dana, ezta? Bai, hone aitorren entzumiko da, anai zarren ezagotza, han irazi notzun besti zen eta ez, eta bai, horrek asintuok beti anai tartien asko erabiltzen da, eta ez da pastain zea hori itxi. Eta bai, hone esan duzun, lesionatu eta ondan denpora asko, eta, honako final batea iegeti eta irabaztia, bizkatea moran igo joakon, da beste lekon baten jokatu biko da, gitxienez lau jokatu bi daue, eta, hain ondo itxema da gaurin dauen moduan, ibul horrengo da, lehenengo seietan. Lehenengo seietan ikusiko dugu, heltzen ote den. Aitor ez Mikel Elkoro Barrutia, eta argi dagoena da, gaur ere, gozatu dugula. Egia da, kitarakoarekin joan da Gazte mailakoa, bigarren partida edo nagusien mailakoa, bigarren set hori oso urdin joan dela, eta horrek pixkat, ez dakite, disitxuratu egin duen edo partida, baina lehen eta bikaina ikusi dugu, eta kitarakoan ere launako berdiketa ikusi dugu Gazteetan, eta gaur ere ikuskizun polita eman dutela pilotariek, Bai, ikusten da, zarotena beti, aspaldi, posi da bizela, eta gustora da bizela, eta normala da, posi eta gustora da zabiz gogatzen, zuk zaure honen amote duzu, eta partida ona gustatzen dagoela. Eta gaur esan duzune, Mikelek horre azkenengo zetien, ondo hasi dire, irute bat, baina gero horrein daue lagu bostanto jarraian, eta pizkat ez zentrau inde batez Mikel, pargatu Aitor Elkoro, eta horre utz batzuk itxu normalin eitzestuzunek, eta azkenen partida hor da. Dagoeneko sari banaketarekin hasi dira hemen Eskurdi Jai Alai Durangoko frontoi honetan, bigarren sailkatuak Gazte mailan dagoeneko hartu dute, Johan Sorozabalek eta Antxonde Beteluk, hortxe Aize Iturralde eta Aitzol Gaiete Beitia badoaz baita ere, eta Feliz, Durangoren ondoren, Zumaia dator, orain hile azaroaren bukaeran, Tolosa, eta zakabo, Bai, aurtengoa ja bukatu da, esateko eta bukatu, baina gitxi falta da, eta gero, semifinalak eta finala. Final handia, Martina izangoa, da, iesko moduan, horako audientzia da gauen jente pillo bat eusan, fotoia bete eta usan, eta nik usten dut aurten be, ongo dala, ezta. Horako, da, hor ikusiko dugu, da, torn urterako, zeintzuk esartzen dian lehenengo, horre, Interjai txapelketan, zien jokatuko duen finala, eta gauzak, eta, betzot, interesgarri izango dela. Balantzeak beti denboraldi bukaeran egitea izaten da interesgarria, dagoeneko dena hartu dezakezulako, denboraldiak izan dituen gorabera guztiekin, baina nik bai esango nuke proiektua hasten, haunditzen ikusten ari garela, eta pelotarien maila bera ere haunditzen ikusten ari garela, eta horrek esan nahi du, etorkizuna ere baduen kirola badela zestapunta, eta xisterak horretan asko laguntzen duela. Bai, lagundu, lanak kristona eitzen dugu, da, horre gara, bai bilerak eta pelotarisek eta deialdisek eta batea eta bestera mobidu bier, hau lortzeko ezta, azkenin pelotarisek posik egon dizen eta gustora egon dizen, eta, nikuke jarraitxuk hau, bide horretan jarraitxuk hau, eta sistera haunditzen, ezta. Eta jarrai desala haunditzen, guztientzako izango dalako ona. Hortxe, familia argazkiarekin, utziko zaituztegu gaurkoan ere, Feliz, Zumaian ikusiko dugu elkar, eta ikusentzule zareten guztioi ere, ordurako zita egiten dizuegu, nahi baldin baduzue, eta gustuko baldin baduzue, beti bezala,
hemen aurkituko gaituzuelako. Ordura arte, agur! Agur!